Ekai kimiko horiek, fortuna txarraren aurrean, bihotz onesia eskaintzera bideratzen gintuzten eta hobedenentzat azkenean, ez? Imagina ezazu izan batez, bezperan bilkuran izanik, biharramunean lanera joatean, sintesi molekula soien botereaz kolegek, irri zabala dutela Espainetan, ez dizutela ohiko arduragabekeriarik leporatzen, gozoki mintzo zeizkizula, alaber behialako bitzarkideek, umore gaitza zurkaitz, larderia, erazia eta gutxiestea angsten dutela, behialako ekaimerkeak neuronak oparo balakatzen eta kilikatzen dizkielako, besteak bezain kargatua, zabiltzalako zu ere, berdin heltzen zara lanera. Karkaiaka biztan da. Inhibizio mota ugarien aurkako borroka hasia da eta naski ez da bertan bururatuko. Jendean hitzek, eskaz genituen adrenalina, endomorfina eta serotonina pastillak farmazietan saltzen zirelakoa ona zen. Eren egungo gure arbasoek, Trinitate zaindua belauniko bezala, guk hitzeman paradisu berrien jainkoak, adora genitzakeen, zorion artifizialen agun zilarrak begitarik isurtzen, zaizkion aingeru aurpegia agertuz. Zein ongi naizen mantra lasinanteak ahots monotonoz errepikatu bitartean. Tomas Morek marraztu utopia edatzen ari zitzaigun lurrean. Gaurko mendeko pornografia alor bakar gisa argenezeken besten eta guauren pentsamendu bakunak ateak oro giltzatuz, biluztasuna, ukamena, isiltasuna eta bortxa poliziala denetan barreiatuz. Emeki jendearen izaera aldatuko zen, eta robotnik bizidunak bihurtzeko gai izanen ginen. Ez zen aba hori gero ederra?